Datu hauek direla eta ikastetxetan eskola jazarpenari aurreitea helburu duen protokolo oso bat aurkeztu da. Bertan, ziberbulinari aurre egitea ere landuko da. Erantzun hezitzaile bat eman behar diegu berdinen arteko tratu txarrei. Eta guk ez diogu uko egiten aurre egiteari. Erasotzailearen jarrera zigortu behar da. Biktimarekiko empatia, elkartasun osoa, sortarazi behar ditugu eta ikasle guztiokin lan egin behar da. Hau da, eskolaren egin beharra. Nahiago ditut, ondo ezitako ikasleak, ondorioak ordaindu beharko dituzten familiak baino. 2010ean eskola jazarpena izan zitezkeen 50 kasu antzeman zituzten euskal ikastetxetan, haietatik 33 ziurtatu ziren eta hala bideratu zituen Hezkuntza Sailak.